sortzikoa guretzako da traineroez aparte dagoen gauzarikan garrantzitsuena, ez? Eta mobilari begira beti politena eta indargena duna. Batez ere modalidadia, ez? Dela banko fijoa otostarteko arrauna ibiltzen direla itxasoan eta neste baian ibili, ez da bat ere berdina. Bestia, dituzu karroa, dituzu pedalinak, apoiatzeko hankak, importante ere baduzu, diferentzia handia dire. Asko sinestableagoa da, forma ere desberdina du. Gauzariek, du piraguan handi baten forma. Guretzako txikitatik beti gaitu izan dugu traineroakin batera banko mobila, ez? Eta beti gaitu izan da sortzikoak inditula ez daki non badaki zer, eta garaipenak lortu ditunak, eta beti gaitu izan dugu. Guretzako da zerbait beti hor egon du dena. Eta garrantzitsu erituz egu horrekin jarraitzea. Ez bakarrikan mugatzea ibiltzera banko fijoan. Eta beti gaztean handik ibili gara, mobilan. Askoz, hemengo kulturan askoz hartutagoa dago, errotutagoa dago banko fijoa. Urtero haitzen da udan temporada, eta kontxako estropadak aiez mugitzen du jende guztia, eta sponsorren aldetiko ere bai diru laguntzak, gauzen askoz mediatikoagoa delako. Gu beti saiatzen gara mobilan ondo ibiltzen, leku guztietan ondo ibiltzen, baina mobilan baita, guretzako garrantzitsua delako. Batez ere beti handikan ibildu gerelako eta ez dugulako horrekin moztu nahi. Eta garrantzi handia ematen zaio hemen, bai txikitatik eta bai guk. Pass it around, just pass it around, and pass it around, just pass it around, and pass it around, just pass it around, and pass it around. Hemen daude lau kategoria berez, hola garrantzitsunak, dira infantilak, kadetiak, juvenilak eta gero senyorrak. Aparte daude mutiletan neskak, eta hortikan guztira ez dakit ez geren egun pertsonatik gora, suposatzen dut. Infantilak ere asko dire, gero kadetiak ere desente, juvenilak gutxi jo, baina badire, eta gero senyorrak. Senyorrak izango gara gehienak. Eta hortaz aparte, neskak ere badire desente, izango dire bat. Polita izaten da. Ze azten da berez, gu entrenatzen da irailan, eta azkenean da kurso eskolar batek irauten duna. Polita da, eta azaro bukaeran, abendu hasieran hor jazten da ligakin, eta hortikan aurrera oten dire estropadak, hasieran maiztasun gutxikin, eta pirilatikan aurrera ja maiztasun handiakin. Eta hori izan da politena, baita gualdi honakin da politak izaten dire. Pass it around, just pass it around, and pass it around, just pass it around, and pass it around, just pass it around, and pass it around. Denboraldia hasi genuen iraila bukaeran urri hasieran, hori traineroan prestakuntza dukatu eta 2 aste lauki genituen oporrak eta gero hasi ginen ja fisikoarekin entrenatzen urri hasieran. Banko mobilan mutilek dituzten konpetizio berdina ditugu. Aurten lehenengo aldiz izan dugu Espainiako txapelketa 6.000 metrotan eta 8koan ere parte hartu genuen mutile bezala eta normalean beti izaten ditugu estropada kopuru berdinak. Gure helburua batez ere Espainiako txapelketa begira da. Beti behintzat laukon badatetzea, aurten igual 8koa ere dago, baina hori izaten da. Eta ondo ibili gara, helengo urtean adibidez 2 urre lortu genitun, eta aurreko urtean ebai ez dakizen zilar bat, edo normalean goitikan ibiltzen gara. Izena ematen du neskak arraunan hasi gerala orain trainerua mugitu delako, baina gu beti danik daramagu arraunean, eta banko mobilan neska asko daude, eta Espainia mailan neska asko ere daude eta kompetentzia dago, orduan orain hasi gera traineroarekin gauza berria da eta ematen du kriston buna izan da eta orain hasi gera lanesa, baina nesak ere aspalditik daramagu lanean klubean. Isilik, baina lanean. Zehose badago, gu behaiek guri ere bai, baina errespetoa badakagu gure artean. Bai.
Entrenamendu gogorra, zalantzarik gabe, egin behar dutena forman egoteko. Gure aldetik besterik ez,